maitzeanean, begiratu aurrera. Hemen nauzu, erabaki gogora, zu nire lehentasuna, ez ahaztu sekula. Hemen nauzu, hemen nauzu, hemen nauzu. Ikusi alduzu? Eskutik bat ere izan gero eskutitza, hemendik oinez duela 12 urte bere gurasoek istripu bat izan zuten. Bere arreba urteak lanean. Eta gainera, istripuagatik ez ditik bendizaziorik emango, orain ulertzen dut. Plan bat topatu beharra dauka familia bat heltzeko. Dirua bat du behar bat heltzeko. Lagundu beharko genuke.